Modurik errazena, bi makuluak batera aurreratzean datza. Apur bat bananduta eusteko oinarria handitzeko. Gero, operatutako hanka aurreratu eta ondoren operatu ez dena. Oinak ez du makuluen lerroa gainditu behar. Beste era bat, zailagoa, 4 urratsetan egiten da. Lehenengoz, operatu ez den aldeko makulua. Bigarrengoz, operatutako hanka. Hirugarrengoz, operatutako aldeko makulua eta azkenik, operatu ez den hanka.